2024an Mendaroko Inleike Kulturelkarteak ekimen desberdinak antolatu zituen bertako bertsolari baten jaiotzaren 150. urteurrenaren harira. Eusebio Mugertza Azpiazu, Mendaro txirristaka. Horixe bera. Ez da gauza garbia noiz ekin zion bertsoa jartzeari, baina bere bertso zaharrenak 1920 urtekoak dira. Eta geroztik bertso asko jarri eta saldu zituen. Quisiera ser alcalde Donostiakoa, daria a los pobres maitia, paiaranaikua, aiaiai. Eta gaztetxoentzako txirristaka liburua argitaratu dute Eusebio Mugertza bertsolariaren ibilerak kontatuz. Mendaron jaio nintzen duela 150 urte, 1864an. Eusebio nuen izena eta deiturak Mugertza Azpiazu, bi lehenengoak. Andoni Egaña bertsolariak eta Ainara Azpiazu Aspi ilustratzaileak ondu dute txirristaka liburua, eta eurekin elkartuko gara txirristakari eta liburuaren sormen prozesuari buruz hitz egiteko. Gaurko programan bertsoek ere izango dute euren tartea, Azkoitiko eta Andoaingo jaialdietako bertsoaldiak eskainiko dizkizuegu. Hauxe da txirristakaren hitzetik hortzera. Eguerdion batez nahi diogu ekin eta eskerrak eman denoi elkarrekin maitasun keinutxo bat nahi genuke egin jar gaitezen serio irripar batekin. Eusebio Mugertza txirristaka Mendaroko bertsolariaren jaiotzaren 150. urteurrenaren harira, Mendaroko herritar talde batek eta Inleike Kulturelkarteak ekintza desberdinak egin zituzten 2024an. Mendaroko udalak txirristaka izeneko liburua argitaratu zuen, eta gaur liburuaren bi egileak elkarrizketatuko ditugu, Andoni Egaña bertsolaria eta Ainara Azpiazu Aspi ilustratzailea. Andoni, Ainara, zuek lehenengo aldiz noiz entzun zenuten txirristakaren izena? Bueno, nik gaztetan eta entzun baino gehiago irakurri esango nuke. Antonio Zabalak liburu bat zeukan Auspoa sailekoa, hola lodikote bat, eta Mendaro txirristaka jartzen da etxean neukan da. Segurasko gaztetan 18 urtekin emango nion hola bistazoren bat. Nik lehenbizikoz proiektua hasi zanean, kaso intziatenean proiektua egiteko, eta bueno, gero Antonio Zabalan bilduma horren oso zaila da nebikotia, eta esan nion, zuke liburu hau izango zu noskita antxezakan. Hautsez betetako liburu mardul bat. Berari buruzko liburu bat egin duzue, gustora geratu zarete emaitzarekin? Bai, ni oso, niretzat plazerra izan da Andorinekin lan egiteko aukera eukitzea, eta... Txirristaka, osa dezagun, gaurko elkarrizketa. Josten ikasteko tailer bat ireki duzue bion artean herrian bertan. Astean behin, lagun giroan josten ikastea da zuen helburua, irakastea. Izen ematea aspaldi ireki zenuten eta gaur hasiko zarete tailerrekin. Uste baino jende gehiago apuntatu da tailerrera eta beraz txandak eta guzti egin behar izan dituzue. Baina ez dago gizon bat bera ere. Aritu ginen ordutegiak eta lekua adosten, ongi daukigu ariak hartu, neurtzen ta gero mozten. Baina begira gizon eskuak tailerrontan dira ozten. Oraindik ez dakigulako zulo mota denak josten. Naiz arazorik ez duten izan, hainbat tailer betetzeko. Ozen hitz egin, denaz hitz egin, edo kaleak hartzeko.
Alako zerbait antolatuta beti gabiltza antzeko. Behatz lodiak omen dituzte gauza finak egiteko. Behatz lodien aitzaki horrek betetzen hau inkognitaz, ta ez dakiguna ezin ote liteke saiatuz ikas. Azken batean jakin nahi dute agian joste teknikaz, baina barruan entzuten dute zer esango dute nitaz. Haien desberdin biltzen delako hemen aldeko marea, guk ez diegu behintzat jarriko gela hontan altarea. Ta ala hartu beharko lukete bazter bateko aldea, ez isilik eutxi hauek biak orratza eta titarea. Beraz tolesten ez dira ibiltzen logelako epelean, eta maiz ez da euren purerik sartzen euren sabelean. Baina aldaketak suma daitezen tailer honen arbelean, gizonak jarri beharko ditugu gure hurrengo kartelean. Kartel handi bat egingo dugu, bere izki bere marko, geldi daitezen eseritata, ariz beteta hanbapo. Baina plan hori utzi dezagun, orain beste baterako. Gaurkoagatik nik behintzat hemen ez ditut faltan botako. Atzo ere jaso nuen zorion mezuren bat edo beste. Bada jendea, oraindik ere, martxoaren 8 ez dela zoriontzeko egun bat ulertzen ez duena. Borroka egun bat dela ulertzen ez duena. Nerea, atzo jeiki eta irakurri zenuen lehenengo mezua Andonirena izan zen. Zorionak nerea, nere bizitzako emakumerik ausarten azarelako. Naiz eta biok ondo moldatu izan garen gehienean, zure mezuak esnatu nau gaur, ta jarri nau lehenean. Lore hori nik irakurri dut, altzen modu onenean, itzederrak bai baina heldu dira, justu tokatzetzenean. Martxoak 8 eduki orduko zu goxo ernatu. Soilik nahi nuen lore txiki bat zure ondora banatu. Zure ausardia nik bai badakit,
baina bozgora famatu. Joe, nerea azken aldian, ezin da inoiz asmatu. Eta horrekin lehen ere kexa, somatu zaitut laguna. Gure bidea gizon askontzat, ez baita bide leuna. Ai San Valentin aitan eguna, edo aman egun deguna. Gaurkoa ez da komertzioek asmatutako eguna. Baina indarra ta atentzioa soilik gaur deitu dit prentsak. Horrexegatik mezu txiki bat bidali nahi nizun behintzat. Naiz eta jaso oraintxe bronkak eta gerora ezetzak. Eguerdialdean gera algaitezke opari bat det zuretzat. Ai esaten dut zulekuz kanpon, ibiltzen zarela sarri. Naizta ez dezun nere ingurura, opari asko ekarri. Gaurko egunak berekin badu, ez dakitzen bat aldarri. Zatoz nerekin manifarata, azkenengo filan jarri. Joe, nerea limurtze asmoz, lehen bastante abil zera. Gonbidatuta manifestazio, horretara hurbiltzera. Baina ez noa esan didazun kontuetan amiltzera. Barkatu baina joan beharra det bizikletan ibiltzera. Andoni, norri izan zen txirristaka? Txirristaka izan zen bertsolari bat, 1874an hemen Mendaron jaio zena, auzo hontan, Garagartzan. Eta, bertso bapatean, ez dakit guztien bateanako gaitasun izun, ez segurazki ikaragarririk, baina bertso idatziak egin, eta hiet saltzetik bizi izan zena. Eusebio Mugertza izena, txirristaka izengoitia, zergatik? Inork ez dakit zergatik txirristaka hautatu zuen bere burua izendatzeko. Hala sinatzen zuen askotan, baina beste berso papel batzutan ere baduka bere ironiaren da sarkasmoaren zantzurik eta Konde de Kilimon, Duke de Mendaro eta holakoak ere sinatzen ditu bere buruagatik. Eta zeri jartzen zizkion bertsoak? Gaitegia zabala da, Gauza berso jartze, garai hartako berso jartzean arruntak zian gaiak bai, Donostiko estropadak edo ez dakize, baina gero bestelako gaiak ere bai, bere bizimoduari buruzko jarritakoak eta hortik dakigu asko bere bizimodua ze izan zen, eta baita Donostian bizi izan zen urte askuan, Donostiako bizimoduari jarritakoak bai, Donostiko bizitza garestitzeari buruz, garai hartan Donostian bizitzea etzela erraza, eta gaur egun egunerokotasuna izan dezaketen gaiak ere tratatzen zituen. Eta zein dira bere bertso sorta edo bertso jarri ezagunenak? Bat badago ezaguna eta oso, eta da Quisiera ser alcalde. Dano dakigu gutxi gehiago, Quisiera ser alcalde Donostiakoa. Horiek
berak asmatu zituen, bertsio bat baino gehiago dauka, baina bere sorta askoren bertsio bat baino gehiago dauzka. Bertso jarriak saltzetik bizi zen, hortik ateratzen omen zuen bizi modua, eta ze garrantzi dute garai hortan bertso jarriek? Handia, etzen informazio bide ere bazen bertso jarria garai batean. Gaur egun bertsoa jartzen dituzunerako informatuak danak daude, ezta? Bai, garai hartan informazio bide ere bazen, eta batez ere honek umorea jartze aldera itezun, umore bidetik askotan jotzezun, eta erromeria jun maleta handi batekin da maletan gainean igo eta haiek saltzeako garaian uste dut efektista xamarra zela. Graziosoa zen, ez zuen serio saltzen, baizik imintzioak eginaz, euskera eta gaztelera tartekatuz batzutan, efektu handiagoa lortzeko. Hau lehenengo, esango nuke, euskal literaturako lehenengo marketing aditua dela. Bere bertso papeletan, bere helbidea ere jarri zuen. Baina Gaztelumendi eta biok egintzen duten horrelako performantza? Bai, egin duen performance bat hemen joan zen ekainean edo bere 5-6 bertso sail hautatu eta batek kantatu garai hartan Mendaro Txerristakak idatzi zituen bezala eta besteak gaur egungo ahots batetik erantzun, ezta? Zer diozu, gai honi buruz, Mendaro ezala biloker, Mendaro, ze zuzen handik 100 piko urtera ere Donostian hola dabiltza. Julene, normalean goiz xamar esnatzen zara lanera joateko, eta esnatzea kostatzen zaien horietakoa zara, ia egun onak emateko ere gaietzara. Zure goizeroko ohitura da gosaldu bitartean Euskadi Irratia jartzea. Ta gaur lehen aldiz ahots berri bat entzun duzu, nahiarena. Eguna beste umore batekin hasi duzu. Begiak itxitata aurpegi lodia, plater utxean dago gaztata ogia, baina gaur irratian izketa loria, Xexeka hasi zaigu gaurko faktoria, Xexeka hasi zaigu gaurko faktoria. Arratxaldez WhatsAppak ona eta ara, gauez joaten gara, bertso eskolara, goizean faktorian, ez ote da traba, martxa honetan nitaz aspertuko zara, martxa honetan nitaz aspertuko zara. Lasai naia etzara oindik enbarazu, ondo konpontzen gera ta beti nitazu. Baina eite berantza eginik gaur kasu, berri txarrak zuk eman behar aldizkidazu. Berri txarrak zuk eman behar aldizkidazu. Ez ni ez nahi zentratzen berri txarretan, gehiago jolasean eta berriketan. Aizu gauza txiki bat, ez doa prometan, esnatze ote zera goizeko 10:00, esnatzen ote zera goizeko 10:00. Nire lo aurpegita nire ogi usai, entzungo zintuzket gaur luze eta lasai.
baina ja entzun ditut horren beste etxai, itzali egingo zaitut autobusa dut zai, itzali egingo zaitut autobusa dut zai. Bestela egin didazu jada nahiko kasu, ia egiteraino nik zurien barazu. Baina WhatsApp bat daukat, aizu, eta alduzunean erantzu idazu, eta alduzunean erantzu idazu. Eneritz eta Aitor, anaiarrebak, zeate. 10 eta 8 urtekoak, eta Tinduf errefuxiatu kanpamenduan jaioak. Aurten, Eneritz, lehen aldiz izan zara Euskal Herrian, familia baten etxean udara pasatzen. Itzuli berri zara, Tindufera, eta Aitorrek, oraindik Euskal Herrian izan ez denak, galdera asko ditu zuretzat. Atzera utzi zenituen zuk, hemengo argazki grisak, beste irripar bat dakarkizu, nik behintzat ala deritzat. Antzer ikusi, antzer zegoen, jarri zaizkio zu hitzak, ze kolore du zeruak eta ze doinu dauka bizitzak. Bilabete pasatu ditut Euskal Herrian gustura, famili batek eduki baitu, niko xatzeko ardura, kolore urdin edo zuria, begiratuta zerura, ta iturri bat zabaldu orduko, ateratzen zaie ura. Beraz iturri bat isakatu, eta ura parez pare, behar dutena eskura dute, inori egin gabe galde. Argazkietan ikusten ditut, aurrak irriparren jabe, egia alda bizi direla, hiltzeko beldurri gabe. Bizi esperantzan naizta urtetan, aurrera joan luzaro, ezagun ditut nahiko denbora, bai baitut bertan igaro, ta osasuna soberan dute, naiz iruditu arraro, eriotzari begira daude, gu baino beldurtiago. Irri batekin hortzak bistara, ta beldur guztiak gordez, distantziatik dena marraztu daitekelako kolorez. Bilabete pasa dituzu bizitzaan egin ordez, esan egia etxera buelta nahi altzen nuen edo ez. Naiz eta aurten zabaldu diren,
aitor niretzat aukerak, naiz eta irri bat jaso duen, aurtengo nire kamerak, ni bezalaxe luzatuz gero, igual zure ibilerak, nere famili berrian ere, zuk badaukazu etxe bat. Alaia pakete entregatzailea da. Etxez-etxe aritzen da lanean, paketeak eta beste 1000 gauza entregatzen. Naia, konturatuta zaude aspaldian, Alaia ia egunero joaten dela zure etxera. Zureak eta zureak ez diren gauzak entregatzera, baina egunero, xamar joaten da Alaia zure etxera. Nere pakete tzarrok badaukate zamik, zu zaude isilik berez ez dut zer esanik, egunero badaukat onerako planik, zu beti etxean zaude salduzu lanik, zu beti etxean zaude ez salduzu lanik. Egunero oizatoz pozik nire gana, konpainia egitea alda zure plana. Nik ere ondo dakit pakete hoien zama, ze hoiek banatzea da daukadan lana. Ze hoiek banatzea da daukadan lana. Hemen bakoitzak bere arau eta lege, egunero bihurtu oizaitut titere. Egunero nago hemen lana daukat nere, ta ez didazu ateratzen kafesne bat ere, ta ez didazu ateratzen kafesne bat ere. Asko iruditzen zait dena onartzea, eta gero gainera kafea eskatzea. Aizu tokatu izan zait neronek hartzea, asko eskatzea alda txirrina jotzea. Asko eskatzea alda txirrina jotzea. Lanak galduko nuke horren truke doan, baina proposamena hartzen dut gogoan. Umore horren txarrez bazaude urrengoan, ez jarri ongietorri zure felpudoan, ez jarri ongietorri zure felpudoan. Paketeak iristen zaizkizu katean, eta ezin ba utzi ala iristean. Nahi dudana jartzen dut felpudo partean, ta paketeak utzi besteen atean. Ta paketeak utzi besteen atean. Nola iristen da zuengana txirristaka liburu egiteko proposamena? Bueno, lehenengo nerean iritsi zen, Idoia Narbaizak, famari Narbaiza solariaren alabak, deitu zidan, da esan zien behira, mendaron, 150 urte dira txirristaka jaio zela, 50 urte dira Antonio Zabala herrira etorri eta liburu osatu zuela, eta, bueno, astucia dago zintzen mendaro txirristaka, eta kanpaika dago jo nahi genuke jendea kontura dadin zeintzen, ezta? Eta orduan, hortik abiatu ginen, nik baiezko eman nion, eta erabaki genuen egin ziteken gauzatariko bat zela liburuxka hau. Eta orduan, ilustratzailea zein izan zitekeen pentsatuz esan, zeatik ez, haspi. Nekin harremanetan jarri zen Dorleta Lazaro Baster hemengo zinegotzia kulturako, eta poza handia hartu nun, ez nun bertsolaian berririk, baina bueno, Andoniren testu bati irudiak jartzea
tentagarri egin zitzaiten, gainera biografia txiki bat egitea ere politia iruditzen zait, batzutan egiten dira holako gauzak, umei hurbiltzeko, ez, horrelako biografiak iruditara ekartzea eta bueno, oso idea ona iruditu zitzaidan da poz hartu nuen. Hasieratikan hartu zenuen Andoniren testua edo elkartu egin zineten, nola izan zen sortze prozesu hori? Elkartu ginen hasieran eta gero gauza batzuk oinarrizkoak adostu ondoren, luzera eta holako gauzak, zenbat bineta, zenbat gutxi gehiago, ni testu egin nuen eta gero bere izan da lan ilustratze lan hori. Nik burutan pixka bat nuen, bazian makila kiski eta sorgin gaiztoa eta gure haurtzaroko liburu horiek eta gogoan dut eraman nitula horrelako eredu batzuk eta horre erabaki genuen formatoan niretzat garrantzitsua zelako nola enkajatu irudiak eta pixka bat hori erabakitakoan Andonik bere lanak egin zituen eta erresa juntzan. Ze bakoitzari espazio bat eman genion eta erresa izan zan. Erresin dugu lan. Hori da. Aurretik elkarrekin elkarlanean aritsuak zineten? Ez, elkarlanean ez, ezagutza elkarrena, segurazko, hainara badarelako nor ilustrazio mundu hortan, banekin bersozalea ere bazela ikusten nuen berso saiotan, da txapelketako saioan batzutan, eta gero Maialenen bidez, eta ezagutzen genuen elkarren berri genuen, baina elkarren lanaren berri ere bai, elkarren ezagutza personala ez. Ostegunean kotxean joan nintzen lanera. Irratia piztu nuen eta Alberto Martínezek Espainiako osasun ministroarekin zuen bileraz ari ziren hizketan. Familia mediku gutxi daudenez, hainbat proposamen zeramatzan Espainiara. Tartean, medikuen erretiro adina 72 urtera atzeratzea nahi zutenentzat. Oiana, familia medikoa zara, 74 urte duna. Aitor, Mirrean plaza atera berritan, Oianarekin lanean ari zara, residente modura. Kafe orduan notizia zizketan. Azizarete. Ni Mirrean lanean ardurak itoa, gobernuak egin nahi du nerekikoa. Zu berriz adinean maila haundikoa ta segitzeko aukera, beti betikoa, falta da ikuspegi estrategikoa. Ta ez ditu kezkatzen zerbitzu gainberak, edo zerbitzu horren duintze galerak. Kontrako noranzkoan luzatuz galderak, neri bat kendu nahi dita zuri beste bat, neretzat deskantsua, zuretzat aukera. Gure osakidetza zerbitzu oparo, ezote dago geroz eta okerrago. Lehen urteak dauzkanak, urteak igaro, ta ez dago medikurik akabo. Inork galdetu aldu, zergatik ez dago. Hain zuzen gabezi hau, dabiltz eragiten, eta osa ez dadin indartsu ekiten. Utxune bat salatuz, zenbat astak irten, dio fakultatetik ez da aski irten. Eta zarrok gauzkate tapoia egite. Zarrak tapoia egiten,
baina kasu, oian apena gutxi ematen didazu. Osakidetzan hainbat urte daramazu, konsulta pribatu bat ere badaukazu, igual arazoaren parte bat zerazu. Jakin gabe epaitzen ola ausartzea, nahi nuke gabeziez ondo ohartzea. Adibide dentista soil batzuk jartzea, pribatuz egitea da soilik partxea. Nahi det osakidetzan guztiak sartzea. Adineko bi laguntzarete, honezkero 70 urte ere pasata. Arratsaldero elkartzen zarete kafetegian, zuen etxe azpian, arratsaldeko 6etan, egunero duzu hitzordu elkarrekin. Gaur ordea, planak aldatu eta parrandan ateratzea erabaki duzue. Eta hortxe zaudete, taberna erdian, goizeko ordubietan, panoramari begira. Batzuk pentsatzen dute, nastu garelatez, baina hementxe gaude, gure borondatez. Txampaina edan dugu goren kalitatez, ez dut inongo minik aspaldiko partez, ez dut inongo minik aspaldiko partez. Minik ez izatea dugu zilegia, ez baitzera geratu silean eseria. Gerria mugitzeko hau da komeria, majo aldatu zaigu lengo erromeria, majo aldatu zaigu lengo erromeria. Bada erosoago hainbeste zapata, baina berezia zen gaur gaueko data. Orain ezin da jarri flojo alpargata, lasai kanpoan daukat nere taka-taka, lasai kanpoan daukat nere taka-taka. Tanik bastoia barra iskinan gordea, aspaldiko partez dut kriston umorea. Begira neska horri ezpain dotorea, berriz modan jarri da gorri kolorea. Berriz modan jarri da gorri kolorea. Horrek Espainiak dauzka agian ardoz blai, edo makillatu da eta dago alai. Topikoak austea besterik ez du nahi, gaua gaztea omen da, bazarra ere bai, gaua gaztea omen da, bazarra ere bai. Kafea hartzekotan ateraz kalera, majo luzatu zaigu gauan bukaera. Alaia has gaitezen gazten antzera, goazen komunera sintrona hartzera. Goazen komunera sintrona hartzera. Gure erritmo hause doa inkretxendo, txampaina
orain sintron, zer ote urrengo, bihar kaferik ez da, esango dut sendo, bostegunean enaiz, oetik irtengo, bostegunean enaiz, oetik irtengo. Naiz eta hasi garen suabe, tabernako atea itxi parez pare, kafetegi alderantz goazen alare, ezin gara etxeratu kafe hartu gabe, ezin gara etxeratu kafe hartu gabe. Ainara, nola hasten da bat horrelako enkargu baten aurrean lanean? Lehenbizi informazioa topatu eta iruditeria pixka bat jantzten dut, kasu honetan Andonirekin bildutakoan eta kontatu zizkidanekin, eta gero Auspoa saileko sierako testua irakurtzearekin ja pixka bat piztu zitzaidan, garai hortan ere nolakoa izan ziteken bizi modua, paisaia, eta gero zirriborroak botatzen hasten naiz eta narrazioa eraikitzen. Personaia askotan narratzen dut eta gero lehenbizi realista askotan eta gero ja ekartzen den nire estilora eta gero bizia ematen dio. Eta batzutan bilatzen diot beste ari bat edo istorioan atzetik badagoen beste zerbait, kasu honetan igual kantagintza eta kantagintza simbolizatzeko edo kasu honetan karnaba bat sartu dut. Eta karnaba hori bere kantua da. Eta gero momentu batean oso ondo etortzen zitzaidan gaztelera eta euskera nahazten ditunez, jarri nuen hemen berez ez dagoen txori bat eta bi txori horien bidez ere nahasketa hori simbolizatu. Eta olako gauzatxoak sartzea gustatzen zait nik ere zirrikitua bilatzeko edo. Horrelakoetan pertsonaia edo kasu honetan txirristaka bihurtzen da zure egunerokoaren parte sortzen ari zarenean? Bai, batzutan hortxe hartzen nau eta ikusten ditudan gauza karnabarena ere nik uste dut horrela izan zela, nijoala eta ikusiko nuen txori sorta bat eta etorriko zitzaidana, ondo sartzen da txirristakaren historiarekin. Zer irudikatu nahi izan duzu liburuan bertan? Paraje hauetan jaiotako eta garai hortako bertsolari bat nola ibilditzen paisaia ezberdinetan zehar eta nola beti tengabe egontzen hori izan zen bertsoak sortzea eta idatzizko bertsoak sortzea. Eta nola bilakaera bat eman zen hil arte. Eta igual nola ibildizen hori Ameriketan edo nola ibildizen paisaia hotzetan, nola hori nik azkenean irudiaren bidez hori da nire esku dagona eta paisaia ezberdinak eta aro ezberdinak eta lurralde ezberdinak nola pasatzituen eta bide batez nola zartzen juntzan, azoka batean adibidez jendez inguratuta edo elurtutako paisaietan nola ibili behar izan zuen, aldaketa guzti horiek. Hitzetik hortzeran, gonbidatu guztiei galdetzen diegu, zein den beren bertsoaldi kutxuna eta Andoni zure baimenarekin Aspiri eskatuko diogu. Zein da zure bertsoaldiak? Aukeratu detena da, aurtengo Gipuzkoako txapelketan, bi jubilaturen inguruan aritu ziren Andoni Rekondo eta Anerre Euskitze. Asko gustatu ditzaiten biek nola heldu zioten gaiari eta umorea jarri zioten eta aldi berean eman zituzten argudioak interesgarriak egin zitzaizkidan. Ongi iruditzen bazaizue, entzun egingo dugu. Adiskideak zarete eta jubilatuta zaudete biok. Biloba txikiak dauzkazue. Zuk, Andoni, haiek zaintzen pasatzen duzu eguna. Anerrek ez. Bata pareta margotzen eta ura dindilizka. Bat omen dela erdi astronauta, bestea artista. Naizta nekatu erdizka, badaukate begibista, lanaren truke ongarria zait, eurek duten txispa.
lanaren truke ongarria zait, eurek duten txispa. Baniri txispak entzen didate ze eskizofreni, ta ez diet nahi zukadinako indarrik eskeini. Hainbat ume, hainbat premi, zaintzea ez zait komeni, beraien ama zaindu nunean nazkatu nintzen ni. Beraien ama zaindu nunean nazkatu nintzen ni. Kuriosoa da oso, egutegiari begira jarri eta egun internazionalak irakurtzearen asuntoa. Gaurko gaiak prestatzen ari nintzen batean, hori egin nuen. Ea gaur ze eguntzan jakiteko asmoz. Ta nire sorpresarako badakizu ez egun den gaur? Patata tortillaren eguna. Eta patata tortilla zizketan 2 bloke argi banatzen dira gizartean. Kipula bai eta kipula ez. Eneritz, zu kipuladun tortillaren alde a muerte. Oiana, zuretzat tortillak, arrautzak eta patatak soilik behar ditu. Patata tortillak du, patata ardatza, sobranti pulpiperrak edo berakatza, patata eta arrautzak izan dadin latza, salbuespen bat dauka ta hori da gatza, salbuespen bat dauka ta hori da gatza. Salbuespen bakarra gatz pixkat bailitzan, izketan hasi zera eztabaidak izan, kuestioa hori da izan edo ez izan, zenbat ta gauz gehiago hobeda bizitzan, zenbat ta gauz gehiago hobeda bizitzan. Polimaitasun giro ontan ze esamez, gehiago hobeto da zabiltza esanez, izorratzen dun gauza gainetik emanez, entxaladan akaso baina tortillan ez, entxaladan akaso baina tortillan ez. Beraz tortilla baten osagai bakarra, ta ez dezu egin nahi horrela negarra, baina gaurre ez daukat harritu beharra, betitik izan zera ta sosa xamarra, betitik izan zera ta sosa xamarra. Bi bando gaude hemen, aurrez parez pare, baino egin liteke bando gehion jabe, exigentzi gehiago baitauzkat alare, ze arrautzak behar du guztiz egin gabe, ze arrautzak behar du guztiz egin gabe. Sukaldari tailerra dugu parez pare, eta gustuei buruz naizta egin galde, oian azu bazera mantalaren jabe,
prestatu baino hobe da tipula gabe, prestatu baino hobe da tipula gabe. Nire bertsolari gustokoena Maialen Lujanbio da, eta galdetu nahi nizuke ea zein den lotxa gehien pasatzen momentua oholtza gainean. Lotxa askotan pasa izan dut egia esan, baina zorionez edo zoritxarrez gure lotxa momentuak esango nuke diala nahiko laburrak, edo oso laburrak, baina oso sakonak. Eta normalki izaten da ahaztutze zaizunean esatera zoazena, eta halako isilune batean trabatzen zeranean, edo okerreko hitza ateratzen zaizunean, pentsatu zenuena ez beste bat. Hor egoten da intimoki lotxa gogor bat, sakon bat, kanpora ez erakusten saiatzen zerana, eta normalki laburra izaten dena. Beraz ez da behin bakarrik pasatakoa. Lagunak zarete. Biek duzue kontzientzia handia Saharako errefuxiatu kanpamenduan gertatzen denaz. Eta biak saiatzen zarete alden neurrian laguntzen. Aitor, urtero ekartzen du zure familiak Saharako haur bat uda pasatzera. Horretaz gain, elkartasun ekintzetan ere parte hartzen duzu eta aktiboki antolatzen dituzu elikagai bilketak zure herrian. Andoni, zure familiak ere urtero hartzen du Saharako haur bat etxean eta Urria Sahara elkarteko kidea zara. Baina elikagai bilketetan parte hartzeari uko egiten diozu. Apurrak ematea dela sentitzen duzu. Pobreak pobreagoari laguntzen jartzea. Sahararen aldeko bertsosaioaren amaieran topo egin duzue eta eztabaidan hasi zarete. Zure eta gure etxea biak nahiko antzerakoak dira, baina ondoren biok ez gaude, gauza berdinei begira. Nik partea hartu oidet ontan ta diferentzia hori da. Sarri ez dago alde handirik arrazoitik aitzakira. Nere aitzaki usteko honek eten aldu zure poza, zure ustetan bilketarena baita bide aproposa. Lagungarria alda lenteja espagetia arroza. Gero kaletan isilarazten badegu euren ahotsa. Nik inorreztet isilarazten ondo dakizu laguna. Gurasoek bai ume bat hartu eta bakoitzak alduna. Eta zuk berriz izena eman, eta horregon zer suma. Esan zaidazu egiz Andoni, zer da egiten dezuna. Neurtzen hemen ezkera xiko, Aitor ez nazazu mindu. Sahararekin kontzientziatuta baikaude berdin gu. Zuk nahi dituzu bilketarako bide denak ondo findu. Nik nahiago det sakon pentsatu kontzientziak nola astindu.
konpentsatze utxarekin da, ezer aldatzea gaitza, edo kalean ikusezazu ematen duen emaitza. Bilketaren abaztertzea zuk erabaki duzu aixa. Militantzia inaktiboa da mende hontako gaitza. Kampamendutan igarotako negu gorrita barauek, askok diote zeo zertako balio aldute hauek. Entzungor egin izan digute agintari taen parauek, baina zeo zer aldatze aldute herriko betiko lauek. Emaztea eta biok, 1955ean bete genituen urrezko eztaiak. 50 urte ezkonduta. Alabek esan ziguten ospatu egin behar genuela. Eta ez edonola. Indianoen gradoan pasa behar du egun hori aita. Bi gauza adierazten zituen esateko modu horrek. Alabek maite gintuztela eta ez ginela indianoak. Ameriketan ibilia nintzen, baina diru askori gabe itzulia. Zergatik da garrantzitsua txirristaka bezalako pertsonaiak jendarteratzea? Bueno, beste garai bat ere gogora dakartelako, hau personaje interesante izan zen, bizimoduz, errekazulo hontan jaioa, bersotan zaletu zena, abadeak bersotan egiten zulako sermoia, eta abade hura etzen edozein, Pedro Miguel Urruzuno zen. Donostien bizi zen, baina Ameriketa guztia pasazun, Patagonian mehatzetan lan egin zuen. Ez dakit, bizimodua interesantea da. Bere emazteak tabakalean egiten zuen lan, Donostien bizi ziala. Bueno, bauzko datu asko, bizimodu interesantea iruditzen zait, garai batekoa zartzen jakitea. 7 urtekin morroi baserri batea, baina 12rekin irurtzuna, lanera, medatzetara. Eta gero handik, Balmaseda edo Somorrostrora, 16 urtekin. Eta gero Kubako gerran parte hartu zuen, naiz joatea ez zitzaion tokatzen. Eta gero bertsotatik bizi izan persona bat, freelance bat zan? Freelance, bai. Bueno, egia esan, bertsotat pixkat igual gutxitu zitzaionean txatarrerorea hasi zen. Eta, bai, fiera bat zan, Mendaro Txirristaka, 80 urtekin hiltzen, Pasaiko portuan estraposo egin da. Berriz elkarrekin lan egin beharretan, nori buruzko liburu bat egitea gustatuko litzaizueke? Milia Lasturko igual. Bale, konforme, Milia Lasturko buruz egin. Bai, noiz baite fikzio testu batean sartu nuela iruditzen zen Milia Lasturkoari buruzko pasarte laburren bat, bueno, dena asmatu beharko genuke, gehiena, paisajeak, imaginazioa martxan jarri beharko genuke, baina, bueno, garai hori imaginatzeagatik, eta, bueno, eta nolako haute zan hasiera hura, ez? Bertsoekin lotutako... Emakume, bueno, erezti kantatzaileaiek, planideraiek, zertzian... Bueno, izan lehik Milia Lasturkoari buruzko bat urrengoako. Baina, liburu hori eskuartean duzuela elkartzen garen berriz, Andoni eta Ainara, eskerrik asko, eta lasterrarte. Eskerrik asko. Bai Saharan ta bai Palestinan, ze sufrimendu ze orbain, gure hizkuntza itxuraz ez da, denek erabiltzeko lain. Feminismoak ere kontrako, oldarraldia du orain, eskerrik asko etortzearren, ta ondo segi andoain, geroan alde alduguna,
egiten jarraitu orain.